Begiratu ondo bi karta hauei. Orain saiatu bietan errepikatzen den irudi bakarra topatzen. Topatu duzu? Bai, oso ondo, iglua da. Har dezagun beste karta bat ausaz. Eta orain, zein da? Oso ondo, kaktusa. Beti dago bat. 55 karta dira. Bakoitzak 8 irudi ditu. Eta edozein bi karta hartuta ere, beti partekatzen dute sinbolo bakarra. Arauei begira, adibidez bi pertsona jolasten ari baldin badira, banatzea bi multzotan, jartzea karta bat erdian, bat, bi eta hiru, bakoitzak ikusiko du berea, eta izango duena lehena, topatzeko bat erlazua duena, esango du zer den. Ni oso txarra naiz egin alduzue, ea zer topatzen dudan esateko, tik-tak, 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 bai, honek adiz esatea, arma, eta helburua da poliki, gero eta karta gutxiago ekitzea, eta lortzen duenak irabazten du. Magia dela uste duzu? Diseinatzailearen pazientzia harrigarria, ezta? Ez. Geometria proiektiboa da. Doble ez da erreflexu jola simple bat. Egitura matematikako perfektu bat da. Beraz, gure ikasleak edo seme-alabak honetan jolasten ari direnean, ez dira soilik ondo pasatzen ari. Ohartu gabe, kode matematiko bat deskodetzen ari dira. Kaixo lagunok, orain ulertzen duzue zergatik sartu dugun jolas hau gure Steam HHLH zerrendan, ezta? Matematika hutsa da. Baina gelan eta etxean zientzia hori 3 supergaitasun bihurtzen da. Lehenengoa, ikusmen, diskriminazioa eta arreta. Gure garunak engainu bat gainditu behar du. Izan ere, irudi bera topatu behar du. Batzuetan, kaktusa, erraldoia eta bestean mikroskopikoa bada ere. Bigarrena, abiadura mentala. Ibili behar dugu hor ikusten, ez da, askara, ez da. Eta hirugarrena, nire gustokoena, hizkuntza. Ez baita nahikoa hatzarekin seinalatzea. Irudiaren izena ozen esan behar da. Autoa! Euskarazko hiztegia finkatzeko edo atzerriko hizkuntzetan jolasteko. Hauze, bomba bat da. Irakaslea bazara, ona hemen nire tipa. Erabili brain break edo buru atsedenaldi gisa. Klase trinko baten erdian ikasleak nekatuta ikusten dituzunean, atera doblea 5 minutuz. Garuna berrera biarazteko pilula hoberena delako. Eta gurasoa bazara, hau bidaietako jolasen erregea da. Poltsikoan sartzen da eta hoberena 7 urteko ume batek lasai asko irabazi aldio 40 urteko guraso bati. Hemen ez dago abantailarik. Zuek alzenekiten jolas honen atzean zientzia zegoela? Utzi iruzkinetan zein den topatzea gehien kostatzen zaizun sinbolo hori. Niretzat dudarik gabe mamua da. Besteekin hasten dudalako. Bideoa gustatu bazaizu, eman like, arpidetu kanalera eta hurrengo Steam fokoan elkar ikusiko dugu. Ondo izan, beste bat arte.